gaur berriro ere, Koruaz Azpietiko langileak Gasteizera etorri gara gure lanpostua defendatzera, gure enpresa biziri mantentzeko eskaerarekin. Etzi Madrilera goaz berriro ere, erearen azken bilera egitera, eta enpresak ez badu beste proposamenik ekartzen, iruren lagun kale gorrira goaz ezinbestez. Ez dugu onartzen Gallardo taldearen interesak salbatzearen gure lantegiko langile guztiak kaleratzea.